Maitsiz, ongi etorri YouTubeko beste bideo batera, bigarrena, eta ongi etorri blogmastera edo gabonetako asteroko blogera. Daukat pentsata 3 bat bideo grabatzia gabonetan, eta hoxe, gaur da benduko 23, da azkeneko klase eguna gabonen aurretik, eta dauko tortilla txapelketa jolasak eta abar, orduan etorri nerekin ikusten moduan hastia. Ez dakit gauza asko grabatzen alduko naizen, baina eske gauza asko jatitzeko, 24an postua, batxiko postua ikusiko zuela, espero, grabatzen lagatzen duzten. Eta, hoxe, gasmuz dezten gabonak, eta etorri nerekin. Bale, daukat baina lehitxo entzen, baina daukat hor arrautza batzuk daki pula bat barri tortilla klasian. Neriko feo ez arrautzak tegoela produtxa jat, puede ser. Baina, Vale, dago dana izotzez beteta, supongo, araiez beteta, supongo, isopagaitxik. Baina, bukatu dutela klasiak, dana, junga ranora trago bat hartzela lagunekin, eta bain noia kalera. Berriro lagunekin, pixka bat ospatzela, bukatu egura eta oporrotan garela, eta hoxe. Apa maitxiz, ja etxerutz noia, dago eta 3, biharako eta 4, eta behar behatzean laur den gutxean, egon behar iziak kalian berriro baseltxean ropiakin. Ze jarri hau postua, batxibikoa jarri hau postua dirua lortzeko ikasirako, eta hoxe aberzela doian. Apa maitxiz, ja jantzitan nago, eta noia martan etxera berandu, betiko moduan, tortillakin gara gula postua jarri biharra, batxibikoak, eta hoxe, noia ja martan garajera, ze berauka bonbonak eta dana, eta hoxe, eta jarriko txistorria, sagardua eta tortilla pintxuak. Bale, nago berriro etxian, itxo kristo notza naia beste termika baten bila, eta postua bastante ondo doia, osea, pozin nago txistorrekin eta tortilla pintxuekin, así que aberzela dian egune, jumuna ezkixo grabatzen, eske edo pixkat jaleo montatzen eta hoxe. Mamaitxiz! Gare iago eta laua da. Fin, heldu da. Gare, trabajo ez doinestua. Baina, aberzela doian. A ver, Kriston hotza, baina... Eugisa, igual itxarra. Super ondo goia. Baina, Maitsiz, ja da 25, orentzera pasau da, super ondo. Eta ontxe noia maonera baskaltzera. Eta hori, atzuz noan ez grababa faixa, baina, azimaz familixak egon itzala. Eta hoxe, abertzen moduz doian ja baskaixe eta gero berriro bergarela. Apa maitxiz, gaur da 26, goiza, eta buru barrera goiaz, de compras. Eta gero faixa daukat, orduan, bastante excited, faixa daukotelako. Eta ikusiko ez moduz doian eguna. Ja personaldeko kontzentrera, eta, ja mergaran nago, eta hoxe, eta gero faixa. Apa maitxiz, daukat bilera bat, azria faixa, ordu bat tomatu ginen txera, eta daukat bilera bat, eta gero azkira goiaz, lehenengo polpoliano baskalduko, eta hoxe, azke... Aldatu dira izen zentzua, koloreak ta neurriak, asko asketa aske askotan.
Apa maitxiz, bueno, gauria da abendoko eta 8, atzatzen zan azke, super top, oza, benetan oso top. Eta, bueno, gaur zute zebe grabau, bihar zute zebe grabauko tenik, baina onarte izan dela lehenengo vlogmasta. Eta, ba, hoxe, espero guztau izana, eta horrengo astean, ba, geixau, azte eta ez asko grabau, oza, bideo bastante mota izan da. Baina eske, entre 24 eta 25 eta postua jarri ginuala eta familia eta ez dut asko grabau izan da. Baina, bueno, horrengo astean geixau eta hobeto, ordan ba, hoxe. Agur!